Da, eta gaurko da gurekin Roberto Uriarte, Kongresurako Elkarrekin Podemosen hautetsia eta Bizkaiko zerrendaburua zen Uriarte jauna. Egunon. Egunon bai. Eta bilera hori iritsi aurretik, astearteko bilera hori iritsi aurretik, Iglesias Sánchez egin egingo duena, zeri buruz hitz egiten da, zer esaten da, alderdi harremani badukate, zelan egiten da bitartean. Bueno, harremana ez da txarra, Podemosen eta eta alderdi sozialistaren artean azken hilabetetan sortu zen girua nahiko ona zen, ez da utzi kanpainarekin, kanpaina nahiko nahiko lasaia izan da, batez ere eskerreko alderdien artean ez da egon olako tirabira handirik, eta lehen sortutako, lehen jositako konplizitateak eta adostasunak bai alderdi sozialistarekin eta baita alderdi nazionalistekin, bai euskaldunekin eta bai kataluniakoekin, nik uste dut giro on hori mantentzen dela eta giro on horretan hasten direla kontuak, ez da beste alderditik kontrakoa gertatu da eskuineko alderdiak euren arteko tirabiratan sartu dira, eta girua oso txarra da nolabait alderdi sozialistarekin, bereziki Rivera jaunaren kasuarekin, baina oroar ezkerreko alderdien eta baita alderdi nazionalisten artean momentu honetan, momentu egoki bat dago konponketara iristeko. Hala ere, Iglesias zaio gustatu bilera horietan bera azkena izatean, naiz eta badirudien bazkiden artean preferentzia lukeena bera den, ez? Bai, bueno, txikigeria di, ez da azken baten gauzan dirik esaten. Aurrean joan, alatzean joan, kontua da gogoritagoen, eta lehen hortik maikidek aipatu duten bezala, eta zuk ere aipatu duzun bezala, benetan Sánchezek entzun egiten dien bere botu emailei, eta esan diotenean, konribera no, zehose gaitik esaten diote hori. Inor ez da obsesionatzen, inok ez dio esaten kon Abascal, no? Esaten diote kon Rivera, no? Kon Rivera, no? Esaten badiote hori, zehose gaitik esaten diote. Eta orduan, bueno, entzun dezala bere botu emailek esaten dutena, eta bentsatzen duten hori da importantena gero ba ez dakit akordiotara iristeko beste indarrekin. Zeman ministerio eskatuko dizke Unidas Podemosek, alderri sozialistari? Nik ez dut hori argi ikusten, ni neuk ez dut ikusten argi Podemosen baditu gauza baikorrak gobernu baten egoteak, esate baterako informazio asko bestera batera lortzen ez dituzunak, eta askotan fidatu egin behar zara gobernuak ematen dizkizuen datuekin, badaude gauza positiboak, badaude beste gauza batzuk esain positiboak, orduan, bueno, kasu honetan ez da ministroen kontua, baizik ze borondate dagoen benetan elkarlan egiteko, eta batez ze politika egiteko. Hor, azken baten Podemosek presentzia eukin nahi badu da uste duelako baldintzatu egin ditzakela politika aurrerakoiak, eta gerta ez dadin askotan sozialdemokraziarekin gertatzen den bezala, edo Europako leku askotan gertatu den bezala, hartu botuak leku batetik datozenak, edo asmo edo gurari edo behar izan batzu dituztenak, eta gero beste helburu batzutarako erabili. Eta nolabait, boto sozialdemokratak hartu eta politika neoliberalak egin. Alderdi sozialistei dagozkie, botu sozialdemokratekin politika sozialdemokratak egitea, eta hori da arriskoan dagoena, eta Podemosek edo Unidas Podemosek neurri baten baldintzatu nahi duena edo gertada di. Orduan, astearteko bilera horretan, Sánchez eta Iglesiasen artean, ministroen kontu hori ez da mahai gainean egongo zure ustez? Ez dakit egongo dena da, ez suposatzen dut azken baten egon beharko dela. Zelan edo alango kolaborazio bat egongo da, eta kolaborazio hori nola gauzatu daiteken ikusi egin beharko da, eta aukera posiblen artean egongo litzateke Unidas Podemoseko ministroak egotea, badirudi Sánchezek lehen proposamen bezala duela nolabait adostutako jente independientea jartzea, ez daudenak binkulatuta beste alderdi politiko batzukin, hori ikusiko da, hori ez dakit hitz egin behar da horretaz, eta horrein niko oso zabalitau dana. Hain zuzen ere, Jose Luis Ábalos nahiko argia izan da gai honen inguruan, baina gurera etorrita ere, eta Euskadi Irratian, Eneko Andueza, Gipuzkoako sozialisten idazkari nagusiak ere, argi hitz egin zuen. Beraien lobirik garrantzitsuena Pablo Iglesias bera da. Podemosen inguruko pertsona independienteak gobernuan sartzea, guk ere hori ondo ikusiko genuke, baina bera, bai ala ez, gobernu batean sartzea, ez gaitu ondo iruditzen. Unidas Podemosekoak ez, baina independienteak bai, eta Unidas Podemos diozu, zentzu horretan, ados egon litekeela.
Ez. Dinot hori, senatoki hori dagoela, eta oraindik eskarela hitz egiten ere hasi. Hau dira oso aurretik, oso oraindik berde-berde dauden gauzak, ez da. Kontu guzti, lehenengotan, eta baina kontutan hartu behar dugu beste kampaina baten gaudela, eta hemendik eta hilabeteraino esango diren gauzak ez dira gehiegi, osea, kontutan hartu behar, ez da. Aipatzen ari diren gauzak gehienak gaur egun alderdiek esaten dituzten gauzak, batez ere esaten dituzte begiratuz kanpaina baten gaudela eta zenbait aterako den. Orduan, nik uste dut bakit beti ba, berotasun hori da zuei ikasetari hori eta gustatu egiten zaizuela beti aurretik joatea, baina nik uste dut itxaunein beharko dela ikusteko benetan ze asmo dauen gogori daukan alderdi sozialistak erabateko edo beste erabateko politikak egiteko. Orain ez du pausurik emango da, ez da zer argituko hauteskundeak pasatu arte. Hemen ez du inor pausurik ematen interes elektoral batengatik, hori ere esan behar da. No les dugu... Ez du inor pausorik emana, ez du inor kartarik erakutsena, interes elektoral utxagatik, ez? Herritarren aurrean ere, bakoitza duen, erantzukizunaren aurrean, agian hilabete galtzen ari garela ere esan genezak, kazetariok eta herritarrak horak horak. Neurri handi baten bai. Ez du erakutsi nahi edo erakutsi nahi duena, erakutsi nahi du beste asmo batekin, ez edo beste helburu batekin. Bueno, batez ere momentu enetan ikusteot alderdi, zoritzarrez, orokorrean alderdiek gehiegi jokatzen dutela epe laburrera eta kanpaina kasuan askoz gehiago, ez da. Onartza ez da, gaizki esan da jute. Milioita irureun mila boto galdu ditu, Unidas Podemosek azkenengo hauteskunde hauetan 25%, baina esan genezake hala ere erabaki garritasunari, alderdi sozialistarekin bat egin da behintzat, helduko liokela. Horrek salbatu aldu emaitza, erabaki garri izaten jarraitu alizate horrek. Bueno, kontutan hartu behar da, hiltzat ematen zen alderdi bat zela orain iruia bete, eta edabideok oroar sekulako presioa egiten ari ziren mundu guztia egunero errepikatuz, hau ondora doa, hilda dau. Egon zareten baita edabideotatik mesu hori bidaltzen egunero, inkesta guztietan gauza berdina esaten, eta hortik ateratia 4 milioi boto atera ditu. Orduan, bueno, nik uste dut, bueno, estela egoerarik egokiena, onartu egin behar da, botuen mailen 100%, 5-1 nolabait, boto baliagarria edo egin duela Sánchezen alde, zuzenean, apostu bat egin duela, orduan gure botuen maile potentzialen 100%, zuzenean egin du apostu zeran Sánchezen alde. Horrek, suposatu izan du, sistema elektoralaren berezitasunak aitik, nahiz eta 100% galdu, eren bat galdu da eskainutan, galtze horrek, ez dakit eragin handiagoa daukalako daukan pisua baino, baina, bueno, hori da errealitatea, baina, bueno, dena den kontutan hartuta nolako egoeratan geuden, eta ze 4 urte pasadiren bilare joren eta estatuaren estolden eraginez, eta edabidek eraman duten jokabidarekin, eta bankuek erositako edabideek erositako inkesten bitartez, nolako esenatokia margostu den, bazken baten 4 milioi botu mantentzea eta bakarrik 100% pasatzea boto baliagarrira. Kontutan hartuta zuk esan duzun bezala, Sánchez jaunak oso ondo jokatu dituela bere piezak, eta nolabait taktizismoan oso ondo mugitu dela, ikusi zuenean argazkiak, koloneko argazkia, iru tipoak batera esan zuen, hau da nirea, orain tokatzen zait, aurreratu egiten ditut, eta taktikoki oso ondo jokatu du. Orain problema da, taktizista bezala, argita garbi da, mundu guztiak onartzen du Sánchez taktizista ona dela, eta baita bere asesore donostiarre oso abila direla horretan, baina orain ikusi beharko da baita estratega benetakoa den, hau da, epertainera begira, kapaz den konturatzen Europan alderdi sozialistek apostu egin dutenean nola baita eskuinarekin koaligatzean, berdin gertatu da Portugalen, Italian, Frantzian, desagertu egin dira alderdi sozialistak. Orduan, bizirik mantentzen diren lekuetan, Bretaña Handian edo Portugalen, da nolabait euren botue mailekiko politikak jarretzen dituztelako. Jantzaren ez baude presioak eskuinarekin bat egiteko ere, eta banku bat iguruz ere hitz egin da, nork baldintza dezake gobernu eraketa hori, nondik datoz presioak? Argi eta garbi dago,
ba, IBEX-eko, oza, sistema politiko nahiko berezia daukagu, kontutan hartu behar da, alderdi politiko guztiek edo gehienek, Unidas Podemosek izan ezik, zor dietela dirua bankuei eta diru asko. Eta askotan bankuek parkatu egiten dizkitela diru horiek. Gainera, hoietatik, alderdi hoietatko zuzendaritzetatik, pasatzen direla gero, baita IBEX-eko zuzendaritzetara, ez da. Eta bankuek uste dute, edo euren burua hartzen dute, eta neurri baten edabide batzuk ere, bihurtu dira agente politikoak, nahiko erabakikorrak gure politika gintzen, ezta? Eta ba, neurri baten bai, bai paperezko edabidek eta bai, bai, baita bereziki IBEX-eko enpresak eta, eta bereziki bankuek jokatzen dute paper politiko importante bat, eta bere momentuan Sánchezek onartu zion bezala Ebole jaunari, ba, bere programa famatu hartan, ba, onartu zio nahizu, ez digute utzi itunik egiten Podemosekin eta gobernatzea Podemosekin. Orduan, bueno, badau, men botere faktikoak izugarri ikusten dana bere pisua, ezta? Eta hauteskunden urrengo egunean hasi dira bai, bai merkatuak eta bai bankuak esaten nola eta gobernatu behar. Eta gailenduko da zure ustez, botere hori? Ba, bueno, gailenduko balitz, kertatuko litzateke epe ertainera edo epe luzera, alderdi sozialistaren heriotza izango litzateke lan neure ustez, ikusita zer gertatu den Europako beste herrialdeetan sozialdemokraziarekin. Hori gertatuko den ala ez, ba, ez dakit, egia esan, ez gertatzeko pausu gehiago eman du Rivera jaunak Sánchez bera baino. Orduan, badirudi edo momentu honetan zalantza ditugu, baina alderdi sozialistaren botuen mailak mugitzen direnean eta badoazenean euren sedera esaten kon Rivera no, no nos traiciones edo no nos vendas edo ez da egit. Mesu horiekin hasten direnean, zeu ze gaitik esaten dute, hori ez da egiten berez. Zalantza hori espalego... Arimetik ari erresena, hain zuzen ere hori daundalerogi batzen du alderdi sozialistaren eta Ciudadanosen arteko batura horrek, bada beste arimetika bat, daundalerogita bostera iristen zarete zuok eta sozialistek batuta, eta falta diren beste 11 horiek nondik aterako genituzke edo Unidas Podemos izan gustatuko litzaioke lagun hartzea. Bueno, puzle nahiko berezia, ez da nahiko gogorra da. Hori azken baten nire uste segungo da segun ze neurri hartzen duen edo ze bide hartzen duen Esker Republikanak. Esker Republikanak badu paper oso importante bat. Eta ikusi egin beharko. Gaur egun Esker Republikana balego bere sasoi historikoetan edo egondan posturatan errezagoa litzateke. Momentu honetan, gauzak dauden bezala, ba, urbilago edo errezagoa dago Euskal Herri Jeltzalea hortik Esker Republikana bera baino. Baina, hau ikusi egin beharko da, alderdiek nolako estrategiak diseinatzen dituzte urrengo esenatokirako. Ba, ezin dugu pentsatu zer gertatuko den urrego legegintzaldian kontutan hartuta zer egin duten alderdiek aurrekoan, ezta? Zuek alderdi jeltzalearekin eroso zeundeketea adibidez? Gero hemen autonomia erkidegoan esplikatzeko errexal izateke hori? Nik uste dut Euskal Alderdi Jeltzaleak nolabait ez duela planteatu inoiz Madrien egon denen arazorik gobernaziorako, Madrieko gobernaziorako, ezta? Eroso, segun, nik esate baterako enuke niri esai gustatzen nolabait daraman edo urte askotan jokatu izan duen papera Euskal Alderdi Jeltzaleak Madrien. Niri berezik esai gustatzen, jende askori gustatu egiten zaio, baina edonor apoiatzea edozein gauzatarako bakarrik kontraprestazio batzuen truke, ni neu Euskaldun bezala, enaiz sentitzen eroso olako egoeratan. Osa, asko zer gehiago gustatuko litzaidake ni nagoen lekuan, eta kasu honetan Euskal Alderdi Jeltzalea dagoen lekuan, benetan implikatzea hango errealitatean eta hango errealitatea aldatzen, eta ez bakarrik joan etorri eta zeuseratera eta bidean. Ez da? Orduan, bueno, ikusi beharko ze erabaki hartzen duen. Batzutan erantzukizun handiz jokatu du Euskal Alderdi Jeltzalea, beste batzutan ez horren beste, ikusi egin beharko urrengo legegintzaldian ze erabakitzen duen. Nolabait badu tradizio bat nora begiratu Euskal Alderdi Jeltzaleak eta begiratuko balu bere garaian Jose Antonio Agirrek jokatu zuen papera herri honetan, ba nik uste dut implikatu egin daitekela gehiago eta ez bakarrik joan nolabait kontraprestazioen jokoetara. Ez ozen kasutan, zuk uste duzu, bai Katalunian eta baita ere Euskal Autonomia Erkidegoan, eskuineko iruko horrek izan dituen emaitzak ikusita, eta aldiz progresistek ze emaitza izan dituzten ikusita, Sánchezek bai Kataluniara eta baita ere Autonomia Erkidegora begiratu gabe, Euskal Herria begiratu gabe gobernatu dezakela, edo lehentasunez begiratu gabe gobernatu dezakela.
ez da posible gobernatzea gaur egun lehentasunez begiratu gabe Kataluniako arazoari. Azken baten gaur egun premia larriena dagoena hori da, konpontzea Katalunian dagoen gatazka eta nolabait bi Kataluniako gizartearen bi erdien zatiketa hori konpontzeko zubiak sartzea eta konponbideak akorduak behintzat ahalik eta gehien sendatzea, hori izango litzateke lehentasunik handiena edozein gobernuntzat. Gaur egun gobernu erantzule bat edo responsable bat badao lehen behar izana, lehen premia izango litzateke nolabait zubiak esartzea Kataluniar gizartearen barruan. Lehentasun hori kontutan hartzen espada, ez dau posibilitaterik, ez dau gobernu tartizistak egitea baino, ba, denporatxo baterako, lusatzeko edo superbibentziazko gobernuak egitea. Baina hemen problema oso larria da, gertatu izan diren eta alderdi popularrak hainbeste urtetan ezer egin gabe eta gauzak usteldu zutziz egin dituen kalteak, nolabait horri ja, ezin da minitu bat ere gehiago atzeratu eta aurre egin behar zaio problema hori berehala, eta hori lehentasunik handien izan behar da. Emaitza da gero oso irakurketa desberdinak izan dituzte, Lander Martinez entzun genion, gehiengo bat 18-tik 12 diputatu progresistak zirela autonomia erkidegoan aukeratutakoak, eta horren nolabait ere testu inguru edo berri bat zabaltzakela hemendik aurrerako itunetan ere, EH Bilduri eta Alderdi Sozialistari begira jarri zen Lander Martinez. Aldiz, Jaurlaritzak eta EAJak eta Alderdi Sozialistak beste irakurketa bat egin dute, eta eure bia direla lehenengo bi indarrak autonomia erkidegoan esan dute. Zuze irakurketarekin gelditzen zara, zure alderdikoa bat izanik ere, baina ze proposatzen du Elkarrekin Podemosek testu inguru berri baterako? Bai, irakurketa egin behar da, alder batetik egin behar da irakurketa alderdin emaitzena eta beste bat herritarren borondatearena. Ezta, herritarren borondatea bai Euskal Autonomia Erkidegoan lehen alderdia izanik Euskal Alderdi Jeltzalea eta Nafarroan lehen alderdia izanik UPN, baina realitatea da beste alderdiak, ezkerreko alderdiak, da nolabait alderdi konservadore konzentratu egiten dutela boto konservadorea, bai UPNek Nafarroan eta bai Euskal Alderdi Jeltzaleak Euskal Autonomia Erkidegoan, baina ezkerreko hiru alderdiak hartuta askoz ere botu emailego zabalagoa askoz ere handiagoa dutela, ezta? Baina, bueno, zozegaitik, boto konservadore guztia alderdi batek bakarrik konzentratzen du neurri baten Nafarroan eta baita Euskal Autonomia Erkidegoan eta horrek baditu ondorio batzuk. Baina gauza bata, esaten badia zu, alderdien aldetik zein da emaitza, hori da. Zein da botu emailen aldetik, botu emailek boskatzen dutena. Eta botu emailego gehiena, bai Euskal Autonomia Erkidegoan eta bai Nafarroan ezkertiar bezala adierazten da. Eta ezkerreko hildo horretatik, zuk uste duzu datozen testu inguru desberdinetan, eta datozen hauteskundeatik zabalitezkeen eszenario berrietan EH Bildurekin eta Alderdi Sozialistarekin batu dezakela Elkarrekin Podemosek beste bide batzuk jorratzeko? Alderdi Sozialista Elkarrekin Podemosen gandik gertu dago? Bueno, gauza hauek egun batetik bestera aldatzen dira. Gaur zina ematen duena bihar posible da. Horren, bueno, segun nolako dinamikak eta segun nolako esenatokiak margosten diren bai estatu mailan eta bai autonomia mailan. Gaur egun ez dirudi posible hori, baina nik uste dut horretan, eta nik beti defenditu izan dut hori, nik uste dut horretan paper importante bat daukala Ezker Abertzaleak. Hau da, Ezker Abertzaleak nolabait lehentasun bakarra independentziarako bidea izan du tradizionalki Euskal Autonomia Erkidegoan, ez aldiz Nafarroan batez ere agenda sozialean dago nolabait errenuntziarik egin gabe eta mantenduz bere identitatea, baina han agenda soziala da aurrean jartzen dena Nafarroan. Euskal Autonomia Erkidegoan Ezker Abertzaleak erabakiko balu estrategia berdina jarraitzea eta neurri baten inolako renuntziarik egin gabe nolabait independentziari, baina bere lehentasunetan jarriz agenda soziala epe laburrean behintzat, nik uste dut beste zenatoki bat zabalduko litzatekela, baina hori gertatzen ez den bitartean eta estrategia desberdinak daramatzen bitartean Ezker Abertzaleak Nafarroan eta Autonomia Erkidegoan, nik uste dut Autonomia Erkidegoan kolaborazioa ez dela hain erreza, nolabait lehentasunen ez ideien edo helburuen baizik lehentasunen, epe laburreko lehentasunen aldaketa bat espaldin badago Ezker Abertzalean. Zentzu horretan ere, eta emaitzak ikusita oposizio, beste erabateko oposizio ere eskatu dizuete Gasteizko Legebiltzarrean. EAJ eta
alderdi sozialista direlako gehien batzen dutenak, hori da Erkoreka sailburuak ere esaten zuena. Bai, bueno, eta atzo ikusi genuenen arira, ez da asko aldatu harreman hori Legebiltzarrean. Bueno, ni ez dagokit hori nik erabaki nuenean onartzea aurkestea Madrilgo Kongresurako Bizkaitarrak ordezkatzeko hori onartu nuen eta baldintza bezala jarri nuen enitzakela inondik inora sartuko barruko arazoetan. Orduan nik uste dut hemengo zuzendaritzak erabaki behar duela zein den bere estrategia politikoa eta nolako oposizioa egin behar duen. Nik oroar ez zait gustatzen ez paktismo osoa, alderdiak beti paktatzen ari denak edonorekin eta edonorentzat, hori ez zait gustatzen. Eta ez zait gustatzen kontrakoa, bakarrik beti kontran egotea. Eta hor du nik uste dut bizitza normalean bezala, pertsona bat ez bada bat ere selektiboa edonorekin batzen bada edozetarako, bueno, esaten dugu, ez da selektiboa, ez zait gustatzen pertsona hori, ez da. Nik uste dut alderdiak selektiboak izan behar direla, eta nolabait paktistak izan behar direla, baina kontutan hartuta zertarako egiten diren itunak, ez bakarrik honen beste niretzako, honen beste zuretzako, baizik nora joan nahi dugu eta norekin batzen garen, ezta. Orduan, ze horrek hartzen dan, oposizioan zaudenean, ze horrek hartzen dan, nolabait egin behar duzun, eta daukasun demokraziak jartzen dizun helburua, demokraziak agintzen dizu opositore bezala oposizio egitea, eta hori da zure bete beharra eta zure obligazioa, eta murriztea gobernuaren gehiegikeri posibleak, hau da nolabait bideratzea gobernuari eta muga jartzea, hori da zure obligazioa, eta sistema demokratiko baten oposizioa ia-ia gobernua bezain importantea da, eta oposizioak obligazioa du, oposizio egiteko eta benetako oposizio egiteko, baina hortik aparte, noraino konponketetara iritsi daiteke, noraino itunak hori, bueno, estrategia baten barruan egon behar da, eta estrategia hori ez da izan behar, nire ustez behintzat, eluke begiratu beharko epe laburreko emaitzak ikuspegi partidista batetik, baizik, herri bezala zeintzutiren helburuak eta zerk laguntzen duen gehiago herritarren hobekuntzara edo gora hobeago bate egotera epertainera edo eperluzera baita. Solaski ere irekin egin galdera egiteko aukera zu batzuetan bestalden ere egontzarelako, Uriarte Jauna, eta gaur aurki honetan egotea tokatzen zaizu. Lehen aipatzen duen beste egun batzutan txikitero neguela da orain tokatu zaida kamarero, ez da baina. Hori da, ba ikusi zago zer nuzko kamareroa zare, txikitero agona gira eta, Esteban. Egunon, Roberto. Egunon, Esteban. Bueno, nik ez dakit orain erantzungo duzun, ez dakit Podemoseko kide bezala edo Unibertsitateko irakaslea bezala, politikako irakaslea bezala. Baina, bueno, bakarrikan gauza da, denok, imagen ematen zuten, mental oso ondo esan duzun bezala, Podemosek hain beraka bat izango zuela, debakle bat ez hitz egiten zenbait ere, eta gainera, Podemos egoela, oso zatitua zegoela, zuk oso ondo ezagutu ez Euskadin bertan egon diren auziak eta barez da. Orduan, maila horretan, zuk onartzen duzu, azkeneko debateetan, hau da, Iglesiasek eman duenean beste molako itxura moderatuago bat, kasik oso irakurketa sozialdemokrata bat, kasik sozialdemokrazien garantia bezala gertze horrekin. Baina hori lehen ez zuen egiten Errejonek. Orduan, nik esaten duena da, hor bertan zeuden gatazkak eta bentsate alderdia kasik zatitua zegoela, ez dakitzen batean bat frazio ikurtu zutenak. Azkenean, bentsat orain alderditik kanpo dagoenaren pentsamentua dela momentu honetan, hain emaitzonak eman dizkiona alderdiari, erantzun ez nuzela. Ia, beste honen egite zioten elkarrizketa bat Vicky Rosselleri. Vicky Rossell da Kanaria bat, juez bat, oso juez ahona, eta egin diote nolabait estatuaren estoldek beste tresna bat sartu ez dadin politika egintzen ez da. Eta beste egunean egin zioten elkarrezketa bat, esanik, Vicky Rossell, nola okurritzen zaizu momenturi txarrenean, Unidas Podemosen momenturi txarrenean, pausua ematea, nola galtzera doanean, orain iru hilabete, denak esaten zutenean, eta nola okurritzen zaizu, eta nola esatzen zara, eta nola da, eta ikusten duzu bideo hori, eta da, bideo bera, 2015 urtean egin ziotena, Vicky Rosselli lehen aldiz aurkeztu zenean. Gauza bera, 2015, Podemos emuere, Podemos eunde, dute gauza bat egunaro esaten ari direna. Orduan, berdin da gaur bihar, eta ez duzu zergaitik, ez du izan hain emaitzatzarrak Iglesiasek ez dakiz ez tabaidan oso ondatera zarako ez denean, nik uste dut ezetz. Nik uste dut, inkestek, trampas deukatela, aldez aurretik. Osa, emaitzak eziren izango, esaten zirenak orain, iruile bete edo bostila bete. Emaitzak eziren izango horiek. Problema da, edabideak
erosita daudela, edabide pribatu mainstream guztiak erosita daudela, eta publikatzen dituztena, ba, publikatzen dituzten inkestak. Baina horiek ez ziren emaitza realak. Ez da azken momentuan zuzendu duelako eztabaida baten. Kontua da, egon dela denpora askotan, ordainduta, estatuak ordainduta, estatuaren estolden bitartez, eta baita dirua ordaintzen zaiena edabidei hori adierazteko, ba, bazeruan programatuta gauza bat egingo zuela Podemosek, eta argi eta garbi zegoen aurreko hauteskunde guztietan gertatu zan den bezala, ba, 2016-garrenean, 2015-garrenean, aurre ikusita zegoen azken bi asteetako inkestak aldatu egingo zirela. Zai, klaro, esaten baduzu, diferentzia sekulakoa badua, bada, ridikula egiten duzu inkestarekin. Orduan, inkestek esaten zuten gauza bat, baina gero zuzendutuko duzuten kanpainaren barruan. Hauri gertatuko zen, nahizta bestera batera hitz egin zerak Pablo Iglesiasek. Neure ustez, emaitzak... Ez duzu usten Pablo Iglesiasek diskurtso aldatu egin duela, azken 15 egunetan? Nik ere diskurtsoa aldatzen dute, ona natorren bakoitzen ez dute egiten beti, egun batzutan dituzu, egun batzutan igual Iñakirekin holako topaketatxo batzu ditugu, beste egun batzutan ados gaude denean, norperak ere izaten ditu egunak, egun batzutan ez gaude beti berdin, eza, justo puntu berdinean, baina bai uste dut eztabaidetan ondo egon zela, batez ere bera ondo baino besteak oso txarto, orduan, bueno, bai, uste dute diskurtsona egin zuela, baina ez dut uste horren importantea denik. Oda, pertsona bat, Euskal Herri Jeltzaleko pertsona bat, ez da Ortuzarrek azken egunean esan duen edo egun hon bat eukidu adu edo txarrai eukidu adu horregatik ez du aldatzen botua. Horrek neurri baten fusionatzen du. Problema da, inkestek denak gezur esaten zutela. Besterik, gara ustez, Egun hon, Roberto. Egun hon, bai. Bueno, aipatu dugu maionetan, pixka bat Podemosen gainbehera hori edo, ez? Bueno, botoko puruan bera egindu azkeneko hauteskunde hauetan, eta bueno, Euskal Herriira begiratuta ere, bueno, jetxiera hori nabaria izan da, eta konkretuki esango nuke, bueno, Euskal Herrian eta Kataluniarekin batera, bueno, desberdin bozkatzen dela edo ikusi dela, ez? Alderdi abertzaleak nagusitu direlako. Ez dakit zentzu horretan, bueno, nola eragiten dizuen zuei irakurketa bat igual egiteko garaian, ba, adibidez, lurraldetasunaren auziari buruzko diskurtsoa edo, bueno, politikak bideratzeko orduan, bai Madrilen eta bai Euskal Herrian, noski. Bale, galderatxo bat, azken hauteskundetatik honetara, zenbat botu uste duzu galdu dituela Unidas Podemosek Euskal Herrian? Ez nizuk esango zehazki, baina... Bueno, ba, azken hauteskundetatik ona, botuen 150 irabazi du. Atera zituen 150.000 botu, 56, eta atera ditu 243. 70.000 botu berri. Hori legebiltzarrerako hauteskundeekin konparatu ezkero. Hau da, mantendu ditu. Ez estatu mailako hauteskundeekin konparatu ezkero. Hori da, azken hauteskundeekin konparatuz, hau da... Beste 400.000 botu ez ditu. Egon zen 300.000 botuko emaitza bat, orokorretan, autonomikoetan erori zen 150, eta oraingoan igo da 243. Orduan. Bueno, galtze erlatibo bat, hau da, mantendu izan du azken hauteskundetan lortu dituen beste botu guztiak eta gehitu egin dizkio beste botu batzuk. Lortu ditu lau diputatu hemen, da bosgarrena Nafarroan, bos diputatu lortu ditu eta denek hiru ematen zioten. Bueno, ez dira munduko emaitzarik onenak, baina kontutan hartuta zenbat diru gastatu duen estatuak eta zenbat astakeri egin diren hori gerta ez dadin, Estain txarra emaitza, ez da. Ni pena handia ematen dit, bigarrena, Gipuzkoako bigarrena ere nahi genuen, eta horretarako gainera hautagai oso potentea geneukan, eta pertsona bat nik, ez da, errespeto handia zordio dana, Rafa Saide de Roza, Arartekoaren nolabait justizia zuzendari esan zen da orain arte, pena handia hartu dut estelako atera, baina dena den, ba, bost diputatu atara ditugu, lau hemen da bat Nafarroan, eta, bueno, eta lehen botu edo diputatu gehien atera duen alderdiaren ostean, bakarri bat galdu dugu, Euskal Alderdi zei atera ditu, eta gu bost, bueno, emaitz txarrak. Kontutan hartu eta orain irabete hiltzat ematen gintuztela, ba, bueno, ba, ez dira intxarrak, ez da. Orduan, horrek, ez dakit, bigarren partean... Galderatzen, zehazki, Euskal Herrian botoa abertzalearen aldeko autua batez ere Gipuzkoan eta Bizkaian agerikoa dela, eta zentzu horretan, bueno, ikusita Podemosek izan duen diskurtsoa lurraldetasunaren inguruan, eta, bueno, askotan
epel xamar gelditu izan dela, ez dakit nola eragiten dizuen, osea, osnarketa egitera gonbidatzen zaituzten Euskal Herrian abertzaletasunaren aldeko, bueno, hildo hori mantentzeak. Bueno, nik uste dut hau erantzun dudala lehen, nik uste dut Euskal Herrian momentu honetan aldaketarako posibilitatea daudela, baina baloi hori nik uste dut Ezker Abertzalearen teiatuan dagoela. Ezker Abertzaleak erabakiko balu Nafarroan daraman estrategia aurre eramatea, nik uste dut hor bidekide izan gaitezkela. Baina mantentzen dituen lehentasunekin, gu ez gara joango inoiz Kataluniako egoera eta nolabait gizartearen erdia beste gizartearen erdiaren kontra jartzera. Ez gara joango inoiz hortik, eta beti arazo nazionala beti bultzatuko dugu konsensu zabalen bitartez egitea. Baina posibilitatea kolaboratzeko Ezker Abertzalearekin noski zabali daudela, eta Nafarroan egiten den bezala, Nafarroako estrategia hartuko balu Ezker Abertzalean, ikusten dut posibilitate interesgarriak zabaltzen direla. Iñaki, errematea. Nik potatzen horietuko bagin bezala. Hasiko El País Vasco no solo tiene los valores más altos de crecimiento y progreso económico de España, sino también, para sorpresa de muchos, las políticas sociales más avanzadas. Es la región con los niveles más altos de, tanto de prosperidad como de igualdad social. Pablo Iglesias, 2015. Esan edate, conservadores de Gizeta, eredue, Pablo Iglesias Harrison, oindala la urte. Bueno, oia poteatze ari usti, eta nik bigaldera. Alde batetik, Podemoseko zerrendak iteko, hor arazoko egon ziren Madrid eta erkidego gan, eta nire galdera da, gauza horiek estaldu die, hobetu die, zuen arteko zeharik eskarra horiek eta obera di josez, eta nola, ez da, hori lehenengoa. Eta bigarrena, aipatu dezuzuk ezen dukera gobernun sartutu, eulertzen dezure postura personala. Baina azkenen, salantza ditu dala, baina azkenen, eta mesu guztik izan die, aurkeztu ginen gobernatzeko, esan dugu gobernatuko degula, eta hori nahi dugu, hori esan du bai Madriden eta bai mengo jendeak. Orduan, bueno, hori zer... Bueno, hiru gauza. Lehenengo, esan duzu, Pablo Iglesias esan duela asko zere egoera ekonomiko beagoa daula Euskal Herrian, Espainia osan baino. Bai, baina... Ez, nik aipatu dezan, tanto alto de prosperidad como de igualdad social. Vale. Zut bigarren vale. Ari begiratu. Vale. Lehenengo gari bakarrik, vale. Direzen dezu eta badak izan esango dira. Zut, vale. Bigarren ari begiratu. Zer esango dizut. Esango dizut, desoreka hori, dagoena, hau da, gu Espainia baina aurrera egotea, egia dela, baina frankismoan asko zere aurrera geunden gu. Hau da, frankismoan desoreka zegoena, Bizkaia edo Gipuzkoan artean, eta Espainiako beste herrialden artean, izugarri handia. Eta frankismoan, hau da, 20. mendearen 2. erdian, sortzen genituen Euskal Herria zen potentzia ekonomiko izugarri bat Europa guztian, eta sortzen genituen lanpostuak ez hemengo semealaba guztientzat, baita Galiziatik, Extremaduratik, Kastillatik zetorren jente askorentzat. Orduan, ez zatea, ezke bestea baino hobeto gaude, beti konparatzen egotea, Almeriango baino txarrago daude. Begarren ari erantzun, de igualdad sozial. Eta hori, datu gari diematen, pobreziaren zeatan, estatuan lehenengo agaragu eta bigarrena Nafarran. Europan, irugarren lurraldea, pobrezi, ze hori da, ze alde dagoen soldaten artean, eta Europan, irugarren eskualdea gara. Jodezagun berriro, jodezagun, esan dizut, 20. mendearen 2. zatia, jodezagun 19. mendera. Von Humboldt, Euskal Herria etorri zarenean, irakurri zer esaten zuen berdintasunari buruz hemen zegoena eta zegoena Espainiako beste lurraldeetan. Hau da, gauza bat, hemen gure historian beti egon den bezala, minifundioa egon den bezala, eta nola egon den banatuta aberastasuna, eta hori konsideratzea dela gauza moderno bat edo atzoko gauza, hori da antzinako kontua. Antzinako kontua berdintasun soziala gizarte honetan izan da izugarri handiagoa beste leku batzutan baino. Eta badinotzut, 20. Mendearen erdian, autogobernurik ere ez genukanean, oreka, desoreka ekonomikoa gu eta Espainiako lurralden artean zen asko zere handiagoa orain baino. Berdintasuna ez. Bueno,
Berdintasuna bai, berdintasunean beti izan gara, berdintasuna ezin izan da konparatu, inoiz Euskal Herrian izan duguna Andaluziarekin edo Extremadurarekin, beti izan da senyorituen lurra, baina, bueno, zuk ez da zuna jo lan onartu bat, ez du onartzen da jarraitzen dugu. Bueno, bigarrenak, zeintzuzelakoa diren harremanak gure artean, ikusten morbo berezi bat dagoela beti galdera hori egiten, ez da? Orduan, eskatuko nizuk, zergaitik ez diozuk galdetzen urrengoan ez dakitona bat horriñak, ez agaztia nola eramaten den ortuzarekin edo. Orduan, vale. Gure arteko harremanak, batalde guztietan, organizazio guztietan, elizan bertan, sindikatuetan, leku guztietan da duen bezala. Badaude batzuk ondo eramaten direna, beste batzuk ez horren beste. Esate baterako, aipatu ditu danak Eusko Alderdi Jeltzalean, batzuk eramaten dira hobeto, beste batzuk txarrau, batzuk besteari kaltetxoak egiten dizkiete, bueno, denetaritau. Problema da beste alderdiei ez zaiela galdetzen eta bidetan nola eramaten diren eroen artean. Orduan, bueno, bani nola baite berdintasun maila bat mantentzeko, nik ere ez diot erantzungo, badago jentea Podemosen barruan hobeto eramaten izena, beste batzuk ez horren beste, baina suposatzen dut zue Eusko Alderdi Jeltzalean egon zinenean ere berdin gertatzen zela, ezta? Eta azken baten gobernabilitatearen kontua, eta hemen ja pizkate txikitero bezala izan dugun txantxatxo hau alde batera utzi da, ezta, gobernabilitatearen kontua. Ba, oso problema, ez dut esan nahi nik ikusten dizkiot gauza onasko eta zalantzasko gobernabilitateri. Kontuan hartu behar da, gure sistema politikoak erraztu egiten duela pila bat gobernabilitatea. Hau da, munduan ez dau leku askorik hain errez dena gobernatzea gutxiengoan hemen den bezala. Zergaitik, badaukagu sistema bat, non gobernatzeko nahikoa da gutxiengo nagusia eukitzea, edo gehiengo simple bat eukitzea, eta alderantziz gobernua botatzeko beharrezkoa da gehiengo osoa eukitzea. Hau da, gaitzespe mozio bat ateratzeko, orduan nahiko erreza da, eta hemen posible da gobernatzea nahizta gehiengo osoa ez eukitzea, eta nahiko erreza da. Ikusten den bezala, Eusko Jaurlaritzan, ikusten da, gobernatu daitekela, eta askotan gobernatu izan da gehiengo horik eukigabe. Sistemak erraztu egiten duelako, orain. Bueno, begiratu beharko du, hori azken baten botu gehien duen alderdiaren erabakia da, ba nolabait gobernabilitate sendotu bat eukitzea edo gobernabilitate justotxo batekin jarraitzea. Eta horren, hori azken baten dago baita, txegun politika nola ikusten den, epe laburrera edo epe luzera gehiago begiratzen den. Hemen txutzen dut dugu elkarrezketa hori arte jauna, hemen errekorral ezertu arartekoa zuen, uste dut hortxe bilizara amarrak eta amala unminutu, gainditzeko tamen bilizara, programa onartzen baldin baduzu, txikitero eta kamaero bietan hona zu, eta etorri nahi duzunean txikiteatzera zure ardotik edango dut, hori arte jauna, eskerrik asko. Zegoen nahi duzunean.